Hirurogeita hamazazpi, hamazortzi garai hortan, hasten dira Frantzian baieztatzen Espainiak igortzen dituen extradizio galderak. Buruan untsa hartu behar dena da, eta orain hobekiago agertzen da, Frantzian bazela Frankoin garaian eskualdunentzako tolerantzia handia. Egan nahi du. Frantziak emaiten zituela refuxiatuen paperrak, hori zen babesteko biziki ona zen, eta ez zituen egiazki persegitzen polizialki. Noiz nunka egiten zuten gesto bat, baina ez zen egiazko errepresio azkarrik. Baina, Franko hileta, beraz frankismoa ere hiltzen da ofizialki, bai justizia ministeriotik, bai barneko ministeritza, bai kanpokoa, itzultzen dira eskualdunen aurka. Eskualdunen aurka zuten gauza hurbilena zen eta ez zen klandestinoki bizitzen iparraldean. Beraz, noiz nunka egiten zituzten guk deitzen duguna de rafle. Frantsesez egiten dugu totalaik guk, da hitz horiek empleatzen ziren 55 gerlan juduen aurka. Ekizu egiten ziren leku baterat eta arrantzan bezala sarretan ezartzen. Eta izan ziren hiruzpalau rafle itxuseak. Eta igortzen zituzten edo porkorol edo olako leku batzuetan, baina ala eta ere etzen orain bezala errefuxiatuak itzultzen ziren, lehenik hemengo jendeak joaiten ziren bisitatzerat, egiazko folklore bat, pestagiro bat, fiskat ere, eta gero itzultzen ziren bere kabuz eta berriz ikusten genituen Baionako karriketan, baina lasai bizi. Hirurogeita hamazazpi, hamazortzi garai hortan, hasten dira Frantzian baieztatzen Espainiak igortzen dituen extradizio galderak. Eta beren estakurua da, frankismorik ez dagoela, demokrazia badela, beraz justiziak ibiltzen aldela. Detenitzen dute bi gazten ikuste eta xuxenean igortzen dute poliziarekin beste alderat, bate auzirik gabe, eta gero beste batzuk non ziren Tomas Linaza, Apala, Txapela, ez dakit goain beren izenak zein ziren, eta horiek extradizio hauziak egiten zaie, Marseillako auzitegi batean, eta han ziren kartzelean. Abokatua oso importanta, Robert Badinter. Zen eta hori, beraz, Giscarden denboan, Badinter zen Mitterranden eskuina. Eta bere programan zuen ere hiltzeko pena ezeztatzea. Oso iduritzen zauku benetan progresista zela. Eta berak bere baitatik erakutsi zuen interesa extradizio horien defenditzea eta irabazi zuen. Ez zen izan extradiziorik, zen eta torturaren aitzakiarekin. Eta guk konfiantza pixka bat ukan ginuen Partido Sozialista hortan. Tolerantzia hutsa zena pasatu zen tolerantzia erdikoa. Baina tolerantzia galtzea benetan gertatu da Mitterranden denboran, 82an eta Mitterrand eta González izan direlarik bi bakotxa bere herriko lehendakaria, orduan tolerantzia zero.